karrera egunen bai egia da laguntza asko eukitzen duela, baina badamakigu igual 7-8 hilabete prestatzen bai. Gauza asko lotu behar dira, mapak egin behar dira, logistika asko dauka, eta antolakuntza lan hau. Aurrena zeukaten trekina zen, mehenditik trekin bat korrika, gero bizikletan etorri bat zuten, ez zeukan misterioik. Eta gero hemen zeukaten azken trekin bat, proba berezi batzukin, herri kirol moduko bat jarren nuen toka azala, eta beste bat orientazio memoria bat, memorizatu behar zituen mapa bat, eta gero balizak bilatu. Denak baliza guztik hartu nahi zituztenak, egia da gortasuna bazeukala, egia esan pixkat hori bilatuta geneukan, denak hartu nahi zituztenak pixka sufritzea, eta egia esan pixkat antolatu du sufritzeko. Hemengo Ipar Ligan daude 6 proba aurten, eta Ibarrako izan da lehenengo proba, eta gehatzen dira beste 5, eta horien artean urrengoa Lizarran, eta gero Elgoi Barrenola, nahiko gertuko. Gero ja udara osten, beste 4. Hau izan da, 2 urtez behin egiteko konpromiso hartu genuen, lan asko daukalako eta jende gutxin artean asko kostatzea, eta urrengo urten ez dakit, baina hemendik 2 urteta gustatuko litzaik errepikatzea. Barraida oso politxa izan da, beraztegin hasi da oso paraje politxa zian, basuan edo zintokitxati pasauleken, ez bidetati bakarrik, eta gitza izan da trekina, kostabaku herritik ondo urtetzia, baina gero ja sartu genean lehengo baiaran, gero ja balizak ondo hasi gara topatzen, eta gero Sopel Steamekuekin batera elkartu gara momentu baten, eta hortik aurrera bisoke ritmo antzerakoa saru haun, eta indogu trekin guztia, elkarrekin. Egiz esan da ez dugu faia hondirik egin eta esaku balizarikola atragantau, dana jungara topatzen nahiko ondo. Eta iritsi gera trekin bukaerara, esan digute ikusi dugu lehenengo guazela. Eta gero hortik aurrera bizikletan hau onduen eukitzea gorutz berak tiratzen zaban. Orientatzen jungara pixkate aseguratzen. Esakigun lehenengo guazela, orduan ez gendun faia hondirik itxerik nahi. Eta jungara, gelditxu, konprobau, ez gendun, eta ez dugu faiorik egin, iritsi gera bukaerara, eta ikusi dugu, super politxa zan, bajadatan ere, nahiko ondo molatzen gara, orduan, margen pixiketin nahi hau gara ona, eta gero ja herriko hau, izan da, pixkat aseguratzia. Etzan saia ere, margen pixikatekin guazen, orduan izan da, faiorik ez dugu inbiar, ritmoa ondo guazen, ritmoan, orduan, izan da, hor bukaerara tiratzia. Raid bat bakarrekin gaurkuaz aparte bat zakaun egin da juntu eta Riojan irazin gendun. Eta gaur bigarrena eta ere bitxi bi. Gogorra zan, baina aparteko gutxi gora era espero zan, oso politia zan eta gogortasuna nuztu normala, beste raid batzun antzera, esperotakoa. Oso gogorra nintzat. Ni berez ez nahi sekuleatea, ate naiz nire lagun batei laguntzea eta bera nahiko ona da eta kriston paliza hartu. Oso rekorrido politia, baina kriston paliza. Una y no más. Prueba zien, aurrena bain run, zala bat korrika eta bestea bizikleta nola 3 kilometrola. Gero 20 kilometro trekina, Berastegitik Gaztelu aldeko Uli aldeko espalda hortan. Gero berriz Berastegia jetxi, eta bizikletan beste 20 kilometro indeula justu bestaldea, San Lorenzo, Uzturre, Urdelar hortatik, jetxigea Ibarrara. Gero Zumardia hundia jungea beste proba batzukitea, orientazion de memoria oitako proba bat, eta gero Zazpibidetatik eta hemendik beste 9 kilometro. Eta niretzat oso gorra, oso polita, baina errepikatzeko gogo gutxi. Ni bere zibiltzen ez korrika eta mendi bizikletan eta ez naiz prestatu, baina nire laguna hona zan da ni bakarrik iten nion atzetik segi eta txintxo. Berez baliza guztik hartu iteu eta puntu totala indeu eta alare 20 minutu sobratu zaizkiu, konke oso guztua. Nire lagunak esan du behin ez duela rekorrido osoa egin eta bintzat poz horrekin guztua.